Parte hartzea txikiagoa izan da eskundeen bigarren itzulian eta abstentzioa azpimarragarria izan da udala hauteskunde hauetan. Astean zehar egondako akordio eta eztabaida sutxuen ostean, herritarrek zer alderdi babestu duten jakiteko ordua iritsi da. Hildo horretan, abertzale eta sozialisten arteko akordioak dauden herriek harreta berezia bereganatu dute, tartean, haetzen ziburun, urruinan eta endaian. Leia estuak iparraldean lapurdiko kostaldeko herri askotan bi hautagai, aurrez aurre, tartean hemen, endaian. Aldaketan gatik eta euskeran aldetik ere bai uste dut aldaketa izanen dela eta endaiako uste dut importante dela. Pienso que puede haber un cambio. Uste dut pasako dela. <gurra> Ni nahi dutena, eh? <gurra> On vera, eh? On vera. <gurra> Ni no? ja, bai, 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 esta, alda nitxako, bai, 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 bai Herriko etxetako ordezkari ez gain, herri eta hiri elkargoetakoak ere bozkatu dira.